Ongietorria txapera, eta ezakizu zeinen arraroa da zaidan, iztalakute betan Euskadi Irratian, norta Euskadi Irratiko esatari ezagunetakoa elkarrizketatzea. Ba, ez da posible izan bestera batean, jo eskertzi zuet ona etorri izana, zuek ere ahalegin hori egitea, ezta? Bueno, goiz partean eta ni hemen momentu honetan, grabatzen ari garen momentu honetan, ni normalean oso lanpetuta aritzen naiz programa prestatzen, eguneroko programa prestatzen, ez nuen posible hemendik ateratzea, eta bueno, azkenean holaxe tokatu dira Joni. Gaur ezoiko eguna orduan zuretzat, behan dugu aterako zera kaso. Euskadi Irratian kantu kontari errasa joan entzute zaitugu, eta bagara bat baino gehiago gozatzen ari gara. Eskerrik asko benetan, ostras. Bueno, bai, saiatzen naiz. Neure musikazalea naiz, musikeroa programan esaten dudan bezala, ezta? Eta ez dakit, feedback hori badaukat, jendeak esaten dit kalean etola entzuten nauena. Egia da gaur egun irratia ez dela garai bateko irratia. Garai batean irratiak beste indar batzun, ezta? Bueno, telebistak eta gainontzeko medioek edo medio tradizionalek izan duten bezala. Hori galdu dugu, baina, bueno, saiatzen gara horri eusten, oraindik ere aukera ematen zait gainera musikaren inguruko saio bat egiteko, eta gero feedback hain, kasunetan, baikorra denean, benetan posteko da. Bestelakoak ere izaten dira, Bebia Donostian ikusi zintudan musika jartzen zen bitartean, mugimenduan, martxan. Eguneroko programan ere horrela irudikatu behar zaitugu? Ez, gauza ezberdina dira. Han azken batean beste feedback baten bila noa. Han lehen da bizi neuk eman behar dut, eta gainera, ez dakit, eskenatuki gaineko gauza bada. Eta eskenatuki gainean ari zarenean, ez dakit, ez da musika jartzea bakarrik. Behintzat nire kasuan ez. Beste batzuei ziurrenik funtzionatuko die. Niri izi funtzionatzen. Ez dakit, bizitzan zehar beste gauza pilo batek funtzionatzen ez diaten bezala, ez da? Eta orduan, hango erantzun hori jaso ahal izateko lehen da bizi neuk daukat eman beharra. Neuk daukat itxura hori edo ez dakit sentimentu hori erakutsi behar, ezta? Gehienetan sentitu egiten dut gainera, Han jartzen dituan kantu gehienak, benetan neuk bizitzen dituanak dialako. Ze, ez dakit, noa batez ere jende animatzera, eta jendeari, ez dakit, alako punts bat gehitzera, ezta? Eta horretan, zeuk ez baduzu hori bizitzen, ez dago zer eginik. Bueno, onaino iritsita eta taula gainean ibilita ere, gozatzen ari zara irratian? Bai. Bueno, oso gauza ezberdina dira. Beida, esate baterako, ni irratira iritsi nitzenean duela kasi 35 urte, oraindik ere ez dira 35, baina 34 urte badira. Irratira iritsi nitzenean, garai hartan bazen hemen Euskal Irratian lankide bat, Martin Tejeria izenekoa, berak orduan, gaur egun ni egiten ari nizen ordutegi hortako saio egiten zuen. Beste saio mota bat. Ura ere musika saioa zen, baina berak beste garrantzi batzuk eta zituen, eta nik orgian horiek galdu ditut, eta beste batzuk azpimarratzen ditu nik, ezta? Eta bera beti esaten zian, zuri irratien sufritzea tokatuko zaizu. Sufritzea tokatuko zaizu, zezuk musika gehiagi bizi duzu irrati programa bat egiteko. Ze gauza bada etxean zure musikak entzutea, lagunei hori erakustea, gero ezakit, lagun artean musika jartzen aritza, eta beste bat oso desberdina da horrekin musika saio bat egite irratian. Ze, sartzen dira beste hainbat faktore, ez dakit, aurkezpenak, ez dakit noiz hartu, agian zuri gehiegi gustatzen ez zaizkizuna jarri behar dituzu baita, agian, mila gauza daude, ezta? Eta beti horrekin geratu nintzen, eta bere arrazoi puntu bat badu. Orain, beste bat ere galtzen du. Zenik bizi egiten dut hau. Hau niretzako kriston importantea da. Hau niretzako da eskaparate bat, gainera egunero 8 ordu eramaten dizkit lanak, gutxienez, zegero etxean ere prestatu behar izaten ditut, baina 8 ordu horiek gustatzen zaizkizun gauza baten inguruan egitea kriston importantea da. Eta nik hala egiten dut. Gero, egia da, gero egun guztiak ez dira berdinak. Batzutan ateratzen zara zeharo desesperatuta, beste batzutan ateratzen zara, sekulako saio bat egin duzulako ustean. Baina gero konturatzen zara, zure onena eta zure txarrenaren artean, ziurrenik onelako xetarte bat besterik ez dagoela. Eta ez gara uste dugun bezain onak, eta ez gara ziurrenik uste dugun bezain txarrak ere. Sufritu ez dut, nik kontrako esango nuen, gozatzen ari zarela iruditzen zait, eta gu ere gozatzen ari gara biak. Nik urtarrian txio bat idatzi nuen, eta aipatu nuen Fen Lili izeneko artista bat, Light Up kantua, eta aipatzen nuen gaurko kantu kontari itxiduen kantua, 8 bat eta electric guitar gardena. Zer gehiago behar da, ez? Gitarra garden bat, eta ez dakit nola azaldu, baino bada programa osan alako harmonia bat, alako oreka bat. Bai, eskerrik asko.
saiatzen naiz, benetan baietz, saiatzen naiz. Eta ez dakit, kantu batek eraman nazala urrengora, edo eta ni bakarrik ez, entzuleak ere bai, ez da. Ez dakit, saiatzen naiz lotur horiek egiten, gaur esate baterako, hasiko naiz Cat Powerren orain atera duen zuzeneko diskorekin. Bueno, badago hor 76an Dylanek Royal Albert Hallen emandako kontzertu bat gero etzela bertan izan, baizik eta Manchesterren izan zen, diskori pirata modura ateratzen bere garaian eta pirata zen partetik bankasartze hori zeukan, The Royal Albert Hall Concert. Urteetan horrela ezagutu da, handik urte pilo batera Bob Dylan berak ofizial egin zuenean diskori, ala mantendu zuen The Royal Albert Hall Concert, baina bera komatxo artean jarrit, ezta? Bueno, duela urte bete gutxi gara bera, Cat Powerrek esan zuen, bueno, nik kontzertu hori egingo dut, baina egingo dut Royal Albert Hallen. Orduan, Estatu Batuetako artista hori etorri zen Londresera, edo joan zen Londresera, eta bertan egin zuen Dylanek egindako kontzertu berbera, kantu berarekin, kantu berberak erabiliz, eta orden berean gainera, eta orduan hoien bersioak egin zituen. Disko zoragarria da, ezta? Batez ere Dylanen ze hori maite dugun ontzat. Begira, hori eta justu gaur atera da Dylanek 78an Japonian egin zuen Budanakaneko kontzertu ospetsura egin da. Orduan ja lotuta. Eta gero horri pegatuta datorkit amateur Donostiarrak esate baterako, garai batean La Buena Vidan ibilitakoak, orain badaukate beste egitasmo bat, eta hauentzk ere badaukate halako lotura bat Dylanen musikarekin, hori lotut, hori da historia. Bai, beste programan ere berriki The Cure taldearen 70 Seconds kantutik pasatzenean Strange to Explainen Boots kantura. Eta nik hor bai ikusten da lako osotasun bat, baina gero bada gauza bat kurioso dana, ze lotura hauek, harmonia hori, programosan ikusten dena, protagonista dira oso artista entzutetsuak, The Cureen kasuan, edo Strange to Explain taldea, zeinan gero, gehiago jakin nahian gerturatzen bazara saretara edo begiratzen badezu interneten, ez dialako talde ere universalak, orduan nolabait arreta edo begia jartzen dezu ere beste artista batzutan ere, ez? Nahi nuke, ez da erraxa, ez da erraxa. Zebakizu ze pasatzen den, gu hemen medio publiko batean ari gara, irrati publiko batean ari gara, baina guri ere zenbakiak ere eskatzen zaizkigu. Eta nik hau askotan erabili duan konparazioa da. Herri hontan ez gara asko, herri txikia gara, 2 milioi eta piko. 2 milioi eta piko horietatik euskaraz irratia entzun dezakegunak askoz gutxiago gara. Horren barruan musika entzuten dutenak, oraindik gutxiago. Musika hori rock'n'rolla eta rock'n'rolla hitzaren zabalenek hartuta, oraindik gutxiago. Pentsa zerekin geratzen ari garen. Orduan, hain itxaso txikian, edo hain ibai txikian arrantzuan egitea, edo ahalik eta gehien harrapatzera zoaz, edo bestela bakarri geratzen zara. Anekdota bat kontatuko dizut. Duela urte pilo bat jendeak kalean esaten zian, telebistan musika saioa falta zela. Bere garaian Katukal eta izan ziala, baina musika saioa falta zela. Eta orduan animatu nintzen, ze momentu hartan telebistan programazio arduradun zegoena ezagutzen nuen, eta esan, berari komentatuko dut hori izan diatela, eta zergaitik ez dugun egiten musika saio bat. Eta esan zian, alari joiz gauza bat esango diat. Jendeak beti telebistan eskatzen du musika eta kultura eta ezakizer, gero horiek ematen dituzten entzule zenbakiak izaten dira penagarriak, beste ez dakit, Gran Hermanok edo konkisek ematen duenaren alboan. Baina, gauza simple eta xamur bat egiten baldin bada, prest. Bazian hemen kontzertu batzuk euskal taldeenak etola, horrekin batera Madrileko hainbat disketxetara deitu nuen, eta esan ziaten, ez da ezagutur ez zuten egiten, garai hartan musika aukerari zegoenik eta ben, pentsa, urten ondorien, ez da. Eta, lortu nituen alako emanaldi bitxi batzuk, Massive Attack, Metallica, Lenny Kravitz, gero hemen Euskal Herrikoak eta hori, eta, horiek eman genituen, eta esan zitzaikun hasiera batean 10 programa egin bar genitula. Egin genituen 10 horiek, bukatu genuen, despeditu egin genuen, eta bapatean, urrengo astean, guk utzitako utxune horretan sartu behar zuen programak, arazoren bat izan zuen, eta astebetez atzeratu behar izan zuten. Orduan esan zitugu, 11. bat egin barra dukazue. Eta gu, ostras, 11. Nondik ateratzen dugun orain beste zuzeneko disko bat, ezta? Edo emanaldi bat. Deitu nu Madrid, hemen Euskal Herria, inorketzeukan ezer, edukiko zutela, baina momentu hartan ez zutela, eta zer egingo dut, zeratik ez dugu egiten aukeraketa bat. Metallicaren kantu bat, Lenny Kravitzetik, ez dakizer, Negut, ez dakizer, eta horrela programa bat osatu. Horrela egin genuen. Karo, azken programa horrek eman zuen, aurreko guztiek eman zutena baina audientzia handiagoa. Eta orduan esan zikut,
zue jarritzen duzu programarekin nolako programa behar ditugu. Eta ze gauza, esate baterako askotan esan izan ziaten, Metallicaren kontzertua, hemen Gasteizen lagunen artean pasagenun ezakin nora, iritsi zitzaren ezakin nondik, eta hori egia da, baina gero beste zenbaki hori hor dago, ez da. Orduan da, betiko lehi hori, Joni, betiko lehi hori. Bueno, itzul gaitezen disko jartzailearen zeregin horretara. Seguro ez naizela bakarra, baina ni badute joera zure programan Shazam erabiltzen dut. Horregatik deskubriten dituzuk, famatzen dituzun, nabarmentzen dituzun hainbat artista hasi berri diala, edo ez diala ere mainstream, igual aste horretan ezakitze atarian izango dira, baina ez diala The Cure adibidez. Orduan, horrek bai narama pentsatzea komunikazioaz, azkenen hau ere komunikazio ariketa bat da. Garai batean irrati esatariak botatzen zuena, izena hartu eta disko dendara, eta gero disko dendara joate ginean, eskatu, zaion, iriste, orain dena azkartu egin da, eta Shazam bezalako neurri, tresneien bitartez, berehala iristen gara artista horren gana. Jota horrek abantaila pilo bat ditu. Nik beste alde batera ikusten diot, Ze, ez dakit, orain gainera vinilo salmentak eta asko etorri dira gora, zorionez, asko gustatzen zait viniloa, karpeta hundi horiek, batzutan gainera ireki egiten dira, dauzka batzutan libreto txikiak, eta ez dakit zer, gero viniloa plastik hori bera jartzen duzunean, bueltaka, gero konturatzen zara askotan, niu bintzak konturatzen naiz, urte pilo batean ohitu naiz CD-ak entzutera, edo eta zergaitik ez gaur egun plataformetan entzutera, eta dia jartzuzu plataformetan kantu bat, eta ja uran ari da gelditu gabe goiz, edo eta urteetan aritu liteke, aldiz viniloa bukatu egiten dut, hau aztutan egon, eta buelta eman, eta jarri ezakizer. Hori badu, ezta? Eta mila gauza ditu romantiko. Oain, beste honek ere badu, momentu honek ere badu gauza hon bat. Lehenago zuk esaten zenuna. Kantu bat entzun, taka, Shazameatu, eta minutu batean entzuten ari zara. Edo ez hori bakarrik, ni sare sozialetan eta nabilenean, eta ikusten duan alako kolako disko gomendatu, segituan disko hori entzutera noa. Sekulako garrantzi ematen diot, jende batek, hau disko asko, ja sortu ditarro, eta hori, segituan, dizerren, edo ez dakit, spotin, edo dena delakoan, ez da. Orduan hori gozaba da. Hala ere, Pau Donez, duela urte batzuk zendu zen, Jarabe de Palokoa, harrek esaldi bat bota zuen nonbait bere azken urteetan, vivir es urgente, eta hortik kamisetak eta egin dira. Urgentea bada, baina beste aldeak ere badu hon bat. Nik kendu nahi nioke bizitzari urgentzi guztia, beste patxada bat, ez? Beste garai batean hilabetetan egoten ginen diskuen zai, hilabetetan. Edo urteak pasatzen genitun kantuak deskubritu ezinik. Hau ze kantu ote da. Nik horren inguruan mila anekdota euskat, baina bueno, ala bizi ginen, gaur egun ez da posible hori. Era berean, Josina, gutako askorentzat, baina zure programarea asko eta asko Britainia Handia eta Estatu Batuetako erreferentziak dira, ezta? Ingelesezkoak gehienak. Hori gabezi txiki bada nire partetik. Ziurreni da, ni batez ere entzun dituan herrialdeak horiek direlako. Zure joera bat dago, ez? Erresuma Batukoa, Euskal Herrikoa, Espainiar Estatukoa. Jende batek esaten diet, zergatik ez duzu jartzen ez dakit zer, frantsesa ere bai, ez dakit Italian egiten ari den rock musika, edo ez dakit zer, utxune badaukator. Eta, ziurrenik, bilatuko banu, topatuko nituzke gauzak eta jarriko nuke. Baina, bizitzeare importantea da, eta gero era berean konturatzen naiz, horrekin beste gauzatzuk kanpon utziko nitula, eta normalean, kanpon uzten ditu gauza pilu bat. Orduan hor aukerak eta lan bat egin behar daukat beti, ez da. Gero, ez dakit, azken urte hauetan gauzak asko aldatu dira, eta jendeak sekulako garrantzia ematen dio gaur egun musikan hitzari, ezta? Kantuak kantatu egin behar dira, jendeak gainera letrak ikasi egiten ditu eta abestu egiten ditu. Ni ez naiz zentzu horretan belaunaldi hortakoa. Niretzako musikak beste mila faktore dauzka. Nik musika entzuten dut batzuetan duen letragatik, musikagatik, gitarra soinuagatik, bateria zen momentutan sartzen den, ze harmoniak dauden, bozak nola ezkonduta dauden, ez dakit igual artista bere interesatzen zait, batzuetan ja artista bat ikusi eta badakit gustatuko zaidala. Hori Ramonesekin, nire lehendabiziko taldearekin gertatu zitzaian. Arratsalde hartan, aurrak ginen garai hartan, lagun bat etorri zenean klasera eta esan zuenean, nire anaia atxemak erosi du talde amerikano baten diskoa, Ramones, eta dia nik inoiz ikusi da jenderik itxusiena. Joan behar dugu diskori ikustea. Diskori zen 79ko It's Alive.
disko mitikoa, 77an grabatu eta bikoitzure, ezta? Nik tipo haiek ikusi nituen lehenbiziko aldiz. Txuma haiek, txupa haiek, praka bakero apurtu haiek. Nik Joey Ramon ikusi nuen momentuan, plast, jabanekin, hau niri gustatuko zait. Jarri genuen diskoa, eta karo, disko hori da, oso mamotretoa da, dana soinu berean, disko, 28 kantu, baina musikaren historian zuzenetako horre goi-goian da. Goi-goian, ze gauza. Gu horrekin iritsi ginen Johnny Rock and Roll. Hombre, egia da aurretik irratitik eta status quo eta entzuten genitula, baina gure aktivismo rockeroa disko horrekin hasi zen. Eta nik esan, ze suertea, erori, hau da, 3. pisu batetik erortzea bezala, eta zutik geratzea bezala. Hor, ze suerte euki denun. Gainez, kantuak jarraian, hor, daude 4-5 kantu kateatu eta... Bai, eundogeita zortzian disko osoa, ematu ez da kuantizatua dagoela, baina ez dago, bueno, txastonetak, eta... ikusi nuenetik gustatu zidan. Disko hori, eta gero disko hortan gustatu zidan soinua, gitarra solorik eza, gero ikasi nun gitarra soloak apreziatzen, bateria soloak, gero, ze karo, ja, garai hartan jendeak esaten zian, Ramones, baina hori da monolitikoa da, kantu guztia berdina dia, hartzaieko oso ondo distingitzen dituzte beren ardiak, eta Ramonesen kantuak ere oso ondo distingitzen ditugu Ramones taleok. Baina, bueno, orduan esatuzu, bueno, hasiko naiz besteak entzuten, eta esaten ziaten, hori baina askoz hobea da Deep Purpleen Made in Japan zuzenekoa, eta esan, bueno, bentzukot, hasieran itzitzea den gustatu, baina neure burari gogorre egin nion, eta azkenean esatuzu, bai. Eta gaur egun esatu dut, nola da posible, 25 urteko, edo 25-30 urte tarteko, 5 gazte joan erresuma batutik Japoniara, 72an, eta halako musikak han egin eta grabatzea. Nola da posible? Gaur egun jendea horrelako zerbait egin, gaur egun, handik 50 urtera, gaur egun horren beste hezkuntza eta gauzarekin, gaur egun jendea prest dago hori egin edo entzuteko? Gaur entzungo genituzke, halako soloak, apreziatuko genituzke teklatu horiek, gitarra horiek, Ian Paisen bateria. Ez dakit, agian zerbait galtzen ari gara denborarekin, Ja. Bada beste jende bat ere, urtea joan urtean etorri kotxean sartu eta musika bera entzuten jarraitzen duten. Bai, normal. Hori ere ez da, nire hori bitxia nire ezinezkoa zait irudikatzea duela 40 urteko, oza, nire etengabe Ramones entzuten ez nahizago. Zun mundu ontako zara, zun musikaria zara. Hori guretzat ezinezkoa da, baina jendeak ematen dio musikari, guk agian bizitza honetan beste gauza pilo bati ematen diogun garrantzi bera. Niri esate baterako kirolak, egun batean lanera etortzen eta norbaitik, zapatilloiek zer dira, azpia zer daukate, ez dakiz zer, horiek korrika egiterakoan, eta ez, nik zapatilla gero zitut, bueno, politxamarrak iruditu zaidarako, besterik gabe, ez diot horri inongo importantzirik ematen. Joni, denera ezin gara iritsi, beraz ba. Era berean, eta zakete erantzun erresa izango da zuretzako, uste bai ez, baina zu bazabiltza irratian eta bazabiltza ere jendorriko emanaldiak eta egiten. Bar gauean eduki dut bat. Bai. Horregaitik nago, bezala. Nire bizi naizen herrian, 80ko hamarkada gogoan hartuta festa antolatzen dute, herriko merkatarik antolatuta eta netzako amorragarria da 80ko hamarkada lotzea bakarrik movida madrileñarekin. Hori baino askoz gehiago dalako. Bai, egia da. Josein, etorri barko duzuzuk egiteren batean, ez? Beira, Joni, gu aurra ginean, guk garai hartan diskoteketara joaten ginen. Baina joaten ginen, ez ginen diskoteketara joaten barkatu. Joan ginen egunen batean beste diskotekaren batera, baina batez ere joaten ginen Ordizian zen Zigor izeneko dantzaleku batea. Zenbat musika ikasi genuen gukan. Nik tipoari, dijokeiari zor diot bizia. Eta gero handik urte batzutara joan ginen baitere, desentetan joan ginen Ilargira, Lakuntzara, Nafarrora. Baina bakalau ruta horretan sartu baino lehenago. Non, larunbat gauetan, tabernak edizten zianen, hor sakanako tabernak edizten zianen, bertako gazte guztiak, goizeko 6 bitartean, joaten ziren diskoteka hortara. Gu ez gara Nafarra, baina, bueno, ata hundik bertan genukan eta joan izan ginen. Zenbat musika. Han igual entzuten zenun Madonna, gero handi 2 minututara entzuten zenun Rubén Bladesen Pedro Navaja, gero entzuten zenun, ez dakit, John Cougar Mellencamen Heart So Good kantua, zatuzu, nik gustara egingo nuke, ez dakit, tabernaren batean, nunbait sesio bat, Ordizin Zigorren ikasi genuena.
grabatuta, geratu da. Eske, zer ikasi genuen, The Romantics ezagutu genuen, The Cars talde ezagutu genuen, Ramonesen, guk Ramones eskatu egiten genuen, eta Ramonesen jartzen ziguten, bastakit, I Wanna Be Sedated, olako kanturen bat, eskatxu bat ateatzen zena, beste rollo monolitiko horretatik, ez da? Badago beste alde bat ere, gaur egun, esango nuke, 2023ko zigorta bernan, behar bada erreskan edo errenkadan jarriko zituztela kantu latinoak. Sekulako indarra hartu dute gure garaian, ez euskeraz eta erderazko kantuak entzuten ziren, RRV famoso horretan erderazko taldeak ere bat zirelako, eta erreferentzia normalean kanpokoak inglesezkoak ziren. Edo entzuten genuen Madrideko movidako rock musika ere, edo eta beste estilo, eta popa eta gauzak ere entzuten genuen. Baina anglosajoia, musika anglosajoia sekulako eragina zuen. Orain jauzia handi bat, eta horrek ere eragiten du ere hizkuntzaren jokabidean ere, gazten hizkuntzen jokabidean. Hain zuzen ere, aipatu duzun horregatik ere, letra izen bateko garrantzia ematen zaion, eta ja YouTube plataformaren beste aldaera hauek hartzen baitugu, YouTuberrak tartean sartzen baitugu, guk gure garaian inglesa asko entzuten ulertu, ez dakit, baina gaur egun erdera. Ez genuen ulertzen, ez genuen ulertzen. Eta oraindik ere ez dugu ulertzen. Nik kantu askoren letrak ez ditut ulertzen. Eta ja hori pop eta rockean. Sartu gaitezen rap munduan. Edo, ez dakit, alako izkera ies egiten diate. Eta gainera, askotan ulertuko ditut, beraiek eman nahi dioten zentzuaren kontrako zentzu bat. Bueno, mila gauza. Gero latinoarekin, hortan sekulako iraultza bat egonda azken hamarkada honetan, eta hemen Euskal Herrian ere bai. Sekulako iraultza egonda. Eta nik hor saiakera bat egiten dut. Egia da, gero, Euskal Irratian egiten dudan programara ez dudala musika hori ekartzen, baina saiatzen naiz hori entzun eta hortan zer egiten ari den jakiten. Ze konturatuta nago musika da tren bat bezala. Eta tren bat ies egiten uzten baldin badiozu, urrengo tren harrapatuko zu, baina aurreko bagoiek ja ies egin dizute. Eta haiek gero izaten dute eragina, gero ondoren egingo den ez dakiz zer musiketan, eta urare ja ez duzu behar bezala ulertzen, gare batean matematikan esaten zena, klasera joaten ginean, ez da? Matematikan hau ikasi behar da, ze gero honek eragina du hemendik 2 urtera ikasiko duzunean, edo 4 urtera ikasiko duzunean. Eta oinarri hau ezinbestekoa da. Musikan ere hori gertatzen da. Eta esate bateko niri orain esaten diaten norbaitik esaten Bad Bunny, esate bateko BBK Livera, Bad Bunny dakarte, eta esate Bad Bunny. Aberba entzun, esate, wow, zinen urruti dagon, hau nik benetan sentitzu da musikatik, ez da? Bai musika, bai hitza, bai esaten dituen gauzak, tipua daukan izkera hori, ez da? Ola erabate etzan hori, ola, kasi ulertu ere etzan. Baina badauka zerbait. Bai, zerbait izango du. Zerbait badauka. Transmititzen badakitez, jende askoren dana iristen dira. Dudari gabe. Eta hor Joni gure asignatura dago, Gu punk musika entzuten hasi ginean, gure hori txapuza bada, da musikari simplena, hor ez dago ezer gainera gaizki eginda, ez dakit instrumentua jotzen 2 minutuko kantuak, gu bete egiten gintuen ark. Honek ere gaur egungo gazteak bete egiten ditu, ez dago engainorik. Bai. Artista bat ezautu nune esatezuna, nik ez da sekula reggaetoiaren kontra hitz egingo, ze rock musika garaian, rock diskoak egiten zituzten. Eta disko musika, mila gauza daude, ez da? Bai. Bueno, zure programara itzulita eta, badan ere ustez, entzuleok egiten duen gauza, eta entzutea, ez? Eta gaur egun, arretaz entzutea ere ez da hain ohikoa, ez? Hain azkar doan, hau dena, hain abiadura bizian doala, entzutea bada ariketa. Ezakitana da, kanpotik begira, esan dezu, baina erraz egiten dezura dirudi, baina ez da lan erreza zurea. Ez. Esan didazu, ni musika munduan, emozionatzen naiz, musika munduan gehien estimatzen dudan piropoetako bat. Ni Van Morrison oso gustoko dut.
eta, bueno, badakit azken urte baten disko asko egiten ari dela, eta ematen du diskoak eta Van Morrisonek kantuak egite ditula, eta gero nik entzute ditut abesti egite esatut, baina kantu hau egin gabe altzegoen oraindik. Ematen du naturan atera den perritxiku badela, edo erraztasun bat iruditzen dagoela tiporrek egiten duen hortan, baina gero kontatzen zera, horre errezetik ez dago ezer. Tipoa badauka zerbait. Eta, sensazio hori ematen baduzu, bueno, benetan betetzen nahuela komentario horrek. Benetan ez da hala, inundik ere ez, ondo sufritutakoak dira. Benetan esatizut. Gainera, nik urte pilo batean autokontrola deitzen den sistema horretan egin du lana, non, eta iruditzen ze gainera musika saioak ala egin behar dira. Non, kazetariak berak egiten du aurkezpena, eta aurkeztearekin batera, berak ematen dio playeri, berak egititu rafagak, hau da, hitz egiten musika berak, gero gora, ezakitzen, gauzoi berak egititu, ze bera daki kantua nola datorren, noiz isildu behar duen, etola. Nik gaur egun, hortan aurkezpen egiten ari nez, kristal baten bestaldean dauka teknikari bat, ark disparatzen du kantua. Karo, distantzia honetan niri zaila egiten zait, neuk idatzia daukana irakurrita esan, eta kantua nola datorren jakiteat hori, erabat liatzen naiz. Eta egunen batean kantaria zapaltzen baldin badut, bueno, sutan jartzen ez nire buruarekin, ez dakiz zer, gero beste batean ez dut ondo bokalizatzen, eta beste batean nahastu egin ez aurkez, esate baterako, duela 3 bat egun, Iseo Andodo Saunen kantu berria aurkeztu behar nuen. En la tormenta izenekoa asko gustatu zait, beren reggae mundial hortan, ez da? Iseo Andodo Saun. Bueno, idatzita ondo neukan. Eta batzutan gainera igual gaizki idaztu. Idazterakoan 20 urte gara, igual 30, eta gero eta barkatu 20 urte, eta ez dakiz zerretolakoak, ez? Ondo neukan idatzita. Baina, karo, joaten zara irakurtzen, esaten ari zarena baino zertxo bat aurrerago jakiteko nola borobildu behar dituzun gauzak eta. Iseo Andodo Saun, hor dodo saun, hor bide daude. Eta momentu hartan, Iseo esan berrean, ideo esan nuen. Eta bi alditan gainera, ideo Andodo Saun. Zean kasartzean. Gero hori, baina, tio, osea... Bueno, piropo bat bezala hartu dezu esan dizuena, ala dalako. Baina ari zara goin be aldea kontatzen, ez dakit konbeni doan magia hori galtzea. Bueno, bukatuko dugu, beste ordu erdiz hitzeiten jarraituko genuke, baina ez nuke bukatu nahi. Zer da zuan nagusitzen nahi da oroitzapena Euskadi Gaztea garaitik, aspaldiko Euskadi Gaztea garaitik? Bueno, batez ere lehen da bizi aukera bat, eman zitzaidan aukera bat, ez? Ze ni garai hartan Ataundarra nintzen, baina Bilbon bizi nintzen, Eguberri batzutan etorri nintzen etxera, eta amak esan zian, Euskadi Irratian ari dira esaten jende gaztea behar dutela musika entzuteko. Bueno, ni eta nire musika zaletasuna nire inguruan oso ezaguna dira. Gainera aur bat nintzenetik. Nik egiten du topo Atauna joaten naizenean, ni baino desente urte zarrago deinekin, eta denek esaten diate, zuri irudia daukagu beti biniloak hartuta. Atxaldean klasera biniloak hartuta. Gero lagunen etxera biniloekin deztakiz. Hoi da daukagun zure oroitzapena, ezta? Orduan, amak entzun zuenean jendea behar zutela musika aurkezteko dela, esan, deitu behar dute. Deitu nun, esan ziaten irrati berri bat sortu behar zutela, eta ez dakit aproba batzuk izango ziala hori. Eta, egin goituta aprobak. Eta etorri nintzanean, segituan galdetu ziaten, ze musika mota entzutuzu? Hori, 89. Nik garai hartan, batez ere rock eta pop munduaz eta pizkatxo bat nekatzen hasitan egoen, eta janeon jazzeko gauzak eta entzuten, Pat Metheny, eta ez dakit Keith Jarrett, eta Weather Report, eta beste olako gauza batzuk eta hola. Eta olako guztuak esan ditun. Eta, zuzendaretako, hola elkarri behiratzen zioten, eta esaten ziaten. Hala ere, eta zuk esan duzun adibide, Lokilloren kantu bat aurkezteko gai izango zinak, eta bai, hombre, Lokillo badakin ordan, eta bere disko batzuk eta gauzkat etxea, baina, ez da gaur egun entzuten dudan musika, eta torren esan ziaten, gu sortu nahi dugu formula irrati bat, hau da, 40 principales gazteleraz egiten dena, euskaraz egiteko, eta, baina zen, enguituta, probak ikusiko dut, eta ez dakiz zer. Eta egiten ari nintzen eran, deskubritu nuen, ez zala bakarrik musika baizik eta irratia deskubritu nuen. Zordurako parte hartzen nuen, bai Gramola irratian, San Inazion, Bilbon, eta Txomin Barulloko programa batzutan musika jartzen eta hola, baina hor deskubritu nuen irrati egiteko era bat, eta lehenago esatu nuen autokontrola, orain isildu, orain musika gor, ez dakizer, eta ofizio bat baita, eta horrek maite mindu nuen. Eta, ez dakit, mundu bat irikizitzaidan. Eta ziurrenik bapatean pasan itzan,
neuk urteetan mespretsatu nituen musika batzuk aurkeztera, eta hori baino askoz musika zeagoak ere bai, ez? Mespretsagarriagoak ere egingo zitzaizkidana niri garai hartan. Baina ofizio batzan, lan batzan, ze irratigintza sukaldaritza bezala da. Askotan esan izan zaigu, ez da? Etzazu hitz egin kantuaren gainean grabatu egin nahi dut, ez dakizer. Eske nik ezin dut egin kantu osorik utzi, aurkezpen egin eta hurrengo kantua. Gu sukaldaria gara. Hori da, zu joango bazina bezala, sukaldari baten gana, eta eskatuko bazenio porru patata. Eta berak ekarriko balizu porrua, patata, tipula, olioa, ura, gatza, ez dakizer. Eta hori ez, hori za porru patata. Hori dia osagaiak. Horiekin egin behar da porru patata. Gure ere gauza bera da. Gu musikarekin dauzkagu, baina horiekin egin behar dugu beste zerbait. Eta hori da gure lan. Erki, Joseina, eskerrik asko. Eta segi gozatzen, gu bintzat gozatzen ari gara. Jo, Joni, eskerrik asko benetan. Benetan eskerrik asko. Nik uste dut bat aukeratzeko beste zela. Bale. Zein musika talde etzen nuke sekula aipatuko zure programan? Ez dakit. Dena jarriko nituzke, ez daukat hortan inongo arazorik. Damazkit 34 urte gutxi gara bera musika jartzen, eta argi eta garbi jarri ditudan guztiak ez dira nire gustokoak izan. Arazorik gabe. Eta gainera batzuk etzaizkit gustatzen eta jartzen ditut, ez dakit, zerrenda batean daudelako, edo arrakasta duelako, eta beste batzuk, momentuarekin lotura zuzenean datozelako. Ez diot boikotik inori egiten. Eta momentu honetan gainera egiten ari naizen programa mota honetan, oraindik gutxiago. 80ko hamarkadako happeningetan, Lokillo eta Alaska besterik ez da entzuten. 80ko hamarkadan hori baino bastante musika gehiago izan zen. Egia da oso gauza importante izan zela Madrilgo movida. Baina Espainiar estatuan bertan geldituta 80ko hamarkadan Madrilgo mobidarekin batera Bigoko movida izan genuen, eta zergaitik ez Euskal Herriko benetako movida ere bai. Eta gero pentsa hortik aurrera nazioartean zen nolako musikak egin ziren. Eta estilo bat baino gehiagotan gainera. Guretzako benetan 80ko hamarkada garrantzitsua izan da. Mainstream musika soilik Amerikako estatu batuetan eta Britania Handian aldago. Ez dut uste. Uste dut momentu batzuetan naiz eta momentu puntualak izaten diran, hori ere onartu behar da. Mainstreamera beste herrialde batzuetako musikak ere izten dira, eta batzuetan oso herrialde bitxietakoak gainera. Eta, adibideak mila daude, ez da? Bastakit, bere garaian dantza musikan hor Europa ekialdetik etorri zitegun korronte guztia, Europan iparraldeko hainbat taldek eta bakarlarik hamarkadetan izan dituzten arrakastak, Italia, Espainia, herrialde latinoek agian noiz behinka ere jotzen dute halako kolperen bat, ez da insonatu izaten, hor egunen batean falta zaiguna da euskaldunen bat munduan barrena mainstreamean iristea. Zein da irrati esatariaren amesgaiztoa? Irrati esataria gure kasuan bat baino gehiago dauzka. Bat beti esaten den bezala zurian geratzea, hori gogorra da benetan, besta bada, begira, behin gertatu zitzaidan, ni normalean monografikorik ez dut egiten, gaur egun egiten ari nizen saioan. Baina urtean behin bat egin izan dut. Eta hori da abenduaren batean, eta da nire biziko disko benetan importante horietako batekin. Diskoaren izena da December, eta estatu batuetako piano jotzaile baten diskoetako bada. George Winston izeneko December diskoa. Disko hori da pianoa, besterik ez dago. Eta orduan oso suabea da, lasaia da, geldoa da, abenduak eskatzen duena. Zeberak abenduaren inguruan egindako musikaz osatu zuen disko hori, ezta? Disko hori aurkezten hasi nintzen, eta lehendabiziko aurkezpenaren ondoren txistua ez nuen ondo tragatu. Orduan gelditu zitzaidan hor gauza bat kontrako eztarrian, etzian hausten aurrera egiten, ezta? Pentsa nola sufritu duen programa hartan. Gainera zen programa bat musika lasaiarekin, eskatzen zuen nola beste pixu bat ematea aurkezpen bakoitzari, eta batean horrekin konturatzen izan, aurkezten ari nintzen era berean, bazetorki dala, berriz ere ez dula, bazetorki dala, horrek urduri jartzen dituen, enituen aurkezpena behar bezala egiten, hori bai izan zela benetako amesgaiztoa. Behobia Donostiako speakerra noizbait ikusiko dugu lasterketa berean korrika? Inoiz ez, seguru.
Gogoko duzun musika bakarrik entzun daiteke zure irratsaioan? Ez da pentsatu ere, ez. Gogoko dituan asko ez ditut jartzen, eta gogoko ez ditudan beste mortosko bat ere jartzen ditut. Ni saiatzen naizelako, iruditzen zait hor entzule badagoela, eta entzule horri gustatu dakioken edo gustatuko zaion zerbait topatu eta jartzen saiatzen naiz. Edo zergaitik ez, batzuetan badakidalako gustatzen zaiola, agian horren inguruan beste zerbait proposatzen ere bai.